Maite zaitut, beltz. Mendi magalean zegoen baserri zuri batean. Jon izeneko haur alaia bizi zen. Ileak hiribildua, ezti koloreko begiak eta peka zipristindua zuen aurpegi borobileko mutikoa zen. Gurasoekin bizi zen. Baserrian mota askotako animaliak zituzten eta Jonek maitasun handiz tratatzen zituen. Oso mutil sentikorra baizen. Denbora librea osabak ekarritako liburuak irakurtzen ematen zuen. Hor beste herrialdetako irudiak eta istorioak agertzen ziren. Orduan bere buruak erraz egiten zuen hegan urruneko leku haietara. Udazkeneko arratsalde eder batean, eskolatik zetorrenean, baserrira heltzeko bidea hartu zuen. Pausu batzuk besterik ez zituen eman, bere arreta erakarri zuen zarata entzun zuenean. Zetorren lekura hurbildu zen, eta sastrakadi batzuen azpian, indarri gabe zaunka egiten ari zen txakurkume bat aurkitu zuen. Bi aldiz pentsatu gabe, besoetan hartu eta etxeraino egin zuen korrika. Aita atean zegoen. Urrutitik ikusi eta zerbait gertatzen zitzaiola konturatu zen. Txakurkumea aurkitu dut, aita, baina gaixori dagoela uste dut, erantzun zion Jonek atsekabez. Baserrian sartu ziren. Aitak animalia begiratu zuenean, ondo ez zegoela jakin izan zuen. Jaio berria zirudien. Aztertu ondoren, atzeko hanketako batean zauri sakona ikusi zion, eta gainera, buztanik ez zuela konturatu zen ere. Aita, salba ezazu, eskatu zion Jonek. Saiatuko naiz, baina oso ahul dago lastana. Hurrengo egunetan, Jon ezen txakur txikitik aldendu. Biberoia ematen zion, zauriak garbitu eta sendatu, eta batez ere lastandu eta maitasunez hitz egiten zion. Eta noski, hainbeste maitasunak etekinak izan zituen, txakurra sendatu eta umearen lagun mina bihurtu zen. Txakurra txikia zen, errenka zebilen, eta hau guztia gutxi ez bazen ere, ez zuen buztanik. Halere, beste inorrez bezala argia zen. Jonek esaten zion guztia, primeran betetzen zuen. Beltz kolorekoa zen, bere begiek hitz egin nahi zutela zirudien, eta gaua bezain iluna zirenez, beltz izena jarri zion. Baina herriko hainbat haurrek ez zuten ulertzen Jon zakur horrekin denbora guztian egotea. Batzuetan berarekin sartzen ziren, iraindu eta barre egiten zioten buztanik ez zuelako. Egun batean Jonek ideia bat izan zuen. Haur adimentsua zen, eta buruan zeuken horrekin bere lagunak hausnartuko zirela pentsatu zuen. Lata eta pote zaharrak, hiltzeak eta sokak bilatu zituen, eta bere plana gauzatzen hasi zen. Gurasoek harrituta begiratzen zioten, baina haur ona zenez fidatu egin ziren, eta ez zioten ezer galdetu. Elurra ari zuen igande batean, herriko kale guztiak zarata zalapartatsuarekin esnatu ziren. Buztanetatik lata eta pote zahar ugari arrastaka eramaten zituzten txakur asko ikusten ziren non nahi. Jendea harrituta zegoen, zakur zoroei begiratzen zieten eta berehala konturatu ziren nor izan zen txantxa horren egilea. Plazaren erdian Jon zegoen, haren ondoan tinko begira beltz laguna. Alaitasunez zaunka egiten zuen,
lagunak egindakoa ulertzen zuela zirudien. Haurrak pizkanaka hurbildu ziren, haiek inguratu eta beltz lastantzen hasi ziren. Hots handia egiten zuen, elur maluta gero eta lodiagoak ziren eta herriko plazaren txokoak apurka estaltzen zituzten. Halere, Jonek ez zuen hotsik sentitzen, masaila gorri-gorriak, begieseak eta alaitasun izugarria zuen bihotzean. Bere lagunari begiratu eta hunkituta esan zion, maite zaitut, beltz. Egun hartatik aurrera errespetuz jokatu zuten, eta oso ongi ikasi zuten bakoitza den bazala onartu behar dela. Eta hala bazan edo ez bazan, bihotzean gordeko ditugu legazpiko haurrak. Amaia.